erabiltzea, sentimentuz betetako ideiak zehagunak bota dituna, edo idei teoriko ustez oso interesgarrian Paula bota dituena, idei praktikoak, bai Leire, Isabel, Imanol, Barikoitz, Edorta, beraien hitzaldietan idei nire ustez praktiko ugari ikusi ditugu. Bueno, gero provokazioren bat ere izan dugu Enikorekin, eta deserosotasuna ere, batez ere, zeharrerian azkeneko hitzetan. Bueno, hortikan abiatuko geha, denaen, azteko, eskerrak eman nik ere zea eta Kito elkarteari, Ainarari, hauten ere deitzagatik, egia zen ja, Ainararen mezua jasotzen dudanen pozik jasotzen dut, ja erritu bezala bihurtu da, eta ni antropologo nizenez, errituak maite ditut, eta urteroko erritua, mezua jasotzea, ibarrea etortzea, gusto aiatxean bezala sentitzen naiz, bai? Orduan, nungoa zara galdetzen diatenen, Ameliak esaten duen bezala, nungoa zara, orain jak gehitzen dut, eta Ibarkoa ere, pertenentzia multipleien artean Ibarkoa ere sartzen dut, nartzen bagia zuen. Euskal Herrian ontan ere, bagea. Bueno, baina anekdota, kulturatu naiz, aurten kulturatu naiz, hemengo kalea izena, eta nire ibizi naizen etxearen izena bera, dala, eta horrek ere pozan, pista eder izena du kalea, ez? Nire ibizi naizen ere berdina da. Bueno, pozik nago aurten ere maila 3 arabar ditugulako, ez da kontuatu zaten, baina aurten ez da egon Gipuzkoarrik ezlarien artean, eta oztekoa da ustez, Orduan, aurtengo mahai-inguruaren mekanika iazkoa bera izango da. Nik hasieran galdera pare bat botako dizkiet mahai-inguruan gauden kidei. Eta ez betitxoengo bukara arte zuen parte hartzea, zuek parte hartzeko. Orduan, baldin mauzkazue galderak, zalantzak, hausnarketak, iritziak, emateko, baldin mauzkazue apuntatu, baina ez bete itxoingo bukara artez, ez beti gertatzen da, bukara arte itxiten badegu, azkenen egorei gabe beritzen gara. Orduan, iazko lehen genuen eta oso ondata zan, orduan, lehenengo galdera ronda gero, opera mongi zuet itziteko, bale? Bueno. Barkatu, Bai. Mikroak pegauta pintzeko zaten dira, zenitik ondo hartzeko soinua. Zaiten zuten. Orokorrean dara. Orduan, azteko nahi bazue, utziko dizuet tola ronda txiki bat, ez da, esan gabe gelitu zaizuen zerbait esateko, edo bestei zerbait galdetu nahi badirozue, edo, hausnarketan bat edo egin nahi badizue, parako ronda txiki bat ebazu zerbait esan, bai? Ebazu, Amelia hasi karreria ekinta erazten dela, horreko esan datik. Hola, mote pronto. Ez dakit, igual itxeran borute. Vale, Leire. Azten ba naiz. Igual bereziki behitu astu zaitu, nahi ikuste asko gustatu zait, Ameliare bai. Eta aldeatetik nik onartu behar dut, bi gauza sortzen zizitu. Unai ikusten dut eta izugarri ikusten naiz, ez da pixka bat beraz saltenak eta eman ditu, eta lehen saltenean harreman sareak, Paula Kasarek esan duena, ere mortaldunetan bereziki sareak behar dituzu, egin behar dituzu, eta edo iparralden, edo gazteizen dela ez. Eta Goianen bitartez, Amelia, lehen espliko dugu pixka bat zer Goianen bitartez, bakarrik gure aurrek, ez da, harreman sareak egiten dituztu nahi bezalako gazteekin, eta hori izugarria da, hori lehen pentsazin jasan, ez? Amelia, zube osan bizizera, eta eurendako bakizu zer referente dan, guraso ez aparte, norbait eukitza osoan proposamenak egiten di, hori izugarria da, hori gauzatxe hori, ez? Horrek egitzeko.
nahi? Zerbait esan nahi duzu, edo gelditu zaizu zerbait gero pentsatu dezuna, hau esan behar nuen, eta... Gauza asko, esateke, baina, batez ere, Rocío galdetu di, claro, ni zentratzen naiz apur bat desastre, azalpenetan, orduan zentratzen naiz nire emozionetan, eta orduan, atzetik badu lan bat ere, ez? Orduan, plangintza bat, eta orduan, ez da bakarrik sortzen holakorik, ez? Eta gero, esan duzuna, niretzako oso importantea da, eta gaztei helaraztea hori eredu direla, ez? Eta zorionez eredu positibo pilo ditugu, zoritxarrez negatibo asko, eta telebistan daude, horietariko asko, interneten, eta gure umeek badituzte, ez? Ni irakasle bezala horri nik egin behar diot aurre egunero, ez? Baina horregatik ere oso importantea da elikatzea beste eredu hurbileko eredu horiek, ez? Eta jakinaraztea, ez? Eta eredu euskaldunak badira askoz ere hori, ez? Eta aukera badugu eta nik uste hori zaindu behar dugula, ez? Apuro bat. Ondo, bueno, Amelia, zuzenen galdera egingo dizu, hola, zehariñago juteko eta Ameliak bota ditu idei deseroso batzuk, eta iaz uztaian UEU kantolatua Usurbilen izan udako ikastaro batean jakin aldizkarian kantolatua Ameliak bota zuen ere olako idei deseroson bat, eta santzun eskolarizatze kontuetan Euskal Herrira bizitzera etortzen dien pertsonei trampa egiten diogula, santzua. Gero, azalduzu, baina hor utzizu, tramparena. Eta ez zuzen, jardunaldi hortan hitz egin zuen Bilbon bizi den takitsueraz hitz egiten duen emakume bat, Jessica Txalanpuerte, por cierto, eman zuela hitzaldi osoa kitsueraz, eta izan zen komunikazio eredu, zoragarria, inork entzun ulertzen, hitzez, baina nik uste ulertu genula adierazi nahi zuena, izan zen oso polita, eta bukatu zuen hitzaldia publikotik baten galdetu zion. Jessica, euskara ikasten naizea? Eta bera erantzuna oso deseroso izan zen, oso zuzen. Eta pixkat, nik uste zure tramparekin zerikusia zeukala, berak erantzun zion. Euskara, ¿quiero aprenderlo? No. ¿Necesito aprenderlo? Sí. ¿Por qué en bachillerato me dijeron que no era obligatorio aprender euskera? ¿Y por qué ahora me dicen que lo necesito para trabajar? Hala utzizun Jessicak, eta uste, igual ez duko orain aipatu dituzunak, eta trampa horrekin zerikusia du ez da, Elia? Bai, hori, berak argi eta garbi etzen zuen eta etzen saiatu edertzen bere. ¿Quiero aprenderlo? No. ¿Necesito aprenderlo? Sí, niri necesito aprenderlo hori oso interesgarria iruditzen zait. Egia da, nola esan dute, ez da egia, ez dela zer gertatzen, ez baduzu euskara ikasten hemen. Eta etorkin askok ez dakite hori, ez dietelako, ez aielako esan, ez diegulako esan. Eta neska honi, azaldu zitzaionean, edo familiari azaldu zitzaionean, aukerak aurkezten zitzaizkion, baina dana azalpen osoa ez zuten jaso. Ondorioak gero paliatu ditu, ze saiatu da, berak magisteritza egin nahi zuen, baina euskeraz ezin zuen egin, eta berak hemen lan egin nahi zuen, Euskal Herrian, ez da? Nik hemen bai komentatu nuen ez, nolabait trampa egiten diegu. Azalpen edo informazio eza horren atzean, trampa pur bat dago, ze gero haien aukerak, abia puntuan desabantailan daude haietako asko, familia haietako asko eta haien seme-alabak, baina jarraituko dute desabantailan beste batzuk dituzten aukerak ez badituzte baliatzen, ezta? Zerari da, gizarte hau
jartzen haien eskura desabantaila horietatik ateratzeko, ez? Aukera berdintasuna benetan gertatzeko. Eta nik dut emakume honek funtzean hori izaten zuen. Trampa egin didazu, esan didazu etzela behar, eta orain konturatu naiz, apur bat berandu, bai zela beharrezko, ez da? Eta, azkena, nire asko interes, necesito aprenderlo si, Sabina ayer ditzen duen bezala, koertzioa behar da. Berak izaten du koertzio suabea, jarri nahi dugun izen ondoa, baina jakin behar da, zer galtzen ari zarela, aukera batzuk ere galtzen dituzula, ez da? Hori komunikatu behar da oso azera. Bai, zerbait esan nahi bezu ez egi, ez da esanet... Horrekin lotuta pixka bat jatorri diferentetako etorkina daude, ezta? Eta batzuk Europatik datoz, eta gurekin daude. Eta nabien, zuk esan duzunean hori, ezta? Pentsatzen batzuk ala izango luketela, edo badaukatela baliaderen bat, eta igual karrera egin gehiago ere bai, klase ekonomiko hobeago batean, eta interesean daudelako, baina ez dute nahi. Ez dute behar. Euren erantzuna askotan izaten da, Europatik datozen asko eta familia asko daude, dagoeneko. Eta oso desberdina da, batzuk sare diferentetan egoten dire ere bai, publiko hori zera bilduak daude datuak, ez da, baina oso konversazio desberdinak sortzen dira. Eta nik Europatik datozen batzuk, bai, Gipuzkoa da ezakit, Gasteizen, gutxi dira, edo nik ezagutzen dituenak, gure eskolan, gutxi dira batzuk bai, badaude. Baina, nahi baduzu mugak diferenteak dira, ezta? Bat, igual leku batean dago iago ez ezagutza, edo minorizatu izaera horrek, amasijek, nik amasijekin hitz egin dudanean, mejor inglés, jazta, ez? Euren amasijaz duten nahi baldu, baina euskera, hori, pixka bat Ameriak oso ondo deskribatu du, ez horrek minorizatu, beste koropel batean sartuko nago, hor kokatzea ez da erresa, ez? Eta beste badakite berriz, horrek ateak irekidiko dizkitela, baina azken finean ez dute inbeste behar, ez? Eta hor dago, ez da, konversazio eta oso horreko diferentetatik, ez da? Batzuk, ez dute nahi dute euskera, eta garbi, hori da, ez dago, eragozpenak nik ez ditut, baina, hori, diferentzia daudela, etorkinen artean, edo kanpotik datorren pareja mistoa diren edo ez, eta askotan, Ameliak esaten duena, berak, berak egiten dituen galdera deserosoiek, edo egoera deserosoietan ere nire sentitu nahi, esan bezala, nik ere nire bidea egin dut, ez da? Arrasatekoa naiz, Gasteizera joatea, nik ezagutu dut Ramon Bajo A-eredua, handik bizi nintzen, nola bilakatu den, eta uin horretan sartu naiz, ezta? Eta, zenbat ikasi duten nik euskarari buruz, izugarri, baina ez Gasteizko euskarari buruz, euskararen egoerari buruz, ezta? Eta, orain ere galdu naiz pixka bat, gero jarraituko dut igual. Horrekin lotuta, Leire, zuke euskeran bizi berritzea liburuan, den Paulak aipatu du zera liburu hortango eguk argitaratu zuena abenduan, horra aipatzen duzu koertzioarekin, errima duen beste hitz bat, kohesioa. Eta gaur ere, hitzaldian zehar aipatu duzue, elkar eragina, komunitatea, kohesioa, behin berriz aipatu dituzuen hitzak. Aipatzen duzu, euskara indar kohesio gile duen eragile nagusi bezala irudikatu egin barko litzatekela eta lan barko litzatekela hori, ez? Zuen esperientzia zein da, zuen ikastetxean lortzen ari zarete idei hori indar kohesio gile moduan irudikatzea lortzen ari zarete edo zein da? Hortaz, Ameliak ere oso asko esan ditzak, ez da? Nik uste dut hor behintzat perspektiba pixka batekin, lehen komentatu Amelia, lehen, edo behintzat irakasleek esatu dutela, eskolan ikasleen artean komunikazio hizkuntza euskera zela, ezta? Garai batean, gero, euskaldunak eta euskaldunak sartu ala,
erdara dela gehiago, hizkuntzen pilar eta zatu dute, orduan, nik esango nuke, gero gelaren osaera ere oso desberdina da, urte batetik bestera, gero aldaketa asko ikusi duzu 10 urtetan, perfila asko aldatu da ikasleena, eta orduan, aurre ikustea zaila da, nik uste dut bai lortu dela auzoan eta eskolaren bitartez, bai, euskarak batzen gaitu, nahi gabe, nahi baduzu, senti daiteke batzuk eskolatzea ikuste hor, ereduan, kasi automatikoki, guazen esaten, auzoan dago, bertako erdaldunen bati erentzun da daukagu. Pero aprenden euskara aquí, en euskara? Pentsa, bertakoak ere, hola sartzen badira, nola proiektu pedagogiko ez dakiz zer daukalako, baina euskarari balio berezirik ematen ez ditenak. Orduan, oso zaila da hori komunitatean nola sentitzen da, baina nik uste dut, behitu, auzoko idea da, beti da nik, auzoan hasi da, eta beretzat aldaketa oso nabarmena da. Ni joan nintzen dut Gasteizera bizitzera, erdigunean jartza euskara ez da beti erraixa. Eta horrek eskatzen du, eta etorri jalden esan gure nagoen, ez da. Eta nik uste dut hori, euskara erdigunean jartzearekin batera hizkuntza aniztasunare erdigunean jarri behar dela. Nire helburua da, gizarte elebiduna atzean utzi eta eleanitz horri aukerak eman, eta bizi eta ondo bizi. Batzutan Amelia niri gertatzen zait, beste hizkuntza aniztasuna nahi dozunean landu, bestean hizkuntza hori nondi datorren edo nahi duzu kokatu bat, nongo azara galdetzen duzu eta batzutan, egoera batzuk gertatzen dira oso bitxiak, oso bitxiak. Eta nire ikasten ari naiz asko, baina uste dut hobeto dela hori, hizkuntza aniztasunetik tiratu, euskara erdigunean jarri, por ejemplo, Topagunak egindako auzoko programa egon da 2 urtez eta bastante ondo funtzionatu du, betiko bezala, bertakoak eta gara parte gutxi hartu dugunak, pero hori mantentzea kosta da, ez da egiten, baina momentu batean oso pizgarria izan da, eta euskara jarri erdigunean. Eta hortarako behar dena da lan asko, imaginazio asko, eta indetezke izugarri gauza pila, eta nik uste lortzen ari dela. Adibide txiki bat eman gotzut, Goianen ikusi duten kirolekintzetan. Bentzak saskibaloia entrenatzen zuen lehen ama bat zen, ama ere bat zen, eta saskibaloia entrenatzen zuen, eta berak gazteleraz egiten zuen, bai? Eta gainera saskibaloian jokatzen dutenak A eta B eredukoak dira, hori da uste dutena, zini saskibaloietan ez naiz oso agia. Eta azken aldiz pasen naizena, partidu bat ikustera, ikusi ditut monitore berri batzuk. Gazte bi gazte, auzoko edo ez dakit, nahi bezalako bi, eta nahiz da taldean, erdaldunak ere euskaraz egiten zieten, eutxi edo bota edo, uste dut bideak, adibide bat da, eta ez du gauza handirik erakusten, baina bide hori egin esan ez pagenu, irudikatze hutsa, euskaraz egin daitekela, euskara izan daitekela, partekatu dezakegula kanta baten bidez, agindu batzuen bidez, edo sukaldaritza, aukera zabaldu dira. Oin, ez da erresa, baina borondate kontua da. Borondate eta imaginazio asko. Ondo, naiz azte zurekin, baina emango izuetitza zuei orain, nahi bazue hori, gaiarekin lotura duten galderak, edo marketak, edo bukatzeko, bai? Zein animatzen da. Lehenik eta behin Ameliari Pakistone eskerrik asko handi bat horrein maitasun handiz, horren zintzoki eta gordinik azaltzearen azalduzun egin zuen maitasun gehiago zizin zela egin. Hori gure realitatearen parte da, guk esaten dugu euskara modan dagoela eta Euskal Herria kristona dela pertsona bat euskaraz hitz egiten duenean bere kolorea ahazten zaigula. Hori izaten dugu oso baikor gaudenean, baina egia da ere askotan ere kurtso erdian etortzen zaigula pertsona berri bat eta gazteleraz eta euskeraz eta bi hizkuntzetan ibili behar garela eta hori ja maitasuna
odol bilakatzen denean, ez da maitasuna hor landu behar duzunean, baina ez bakarrik profesionalean, nire alaba da pertsona bakarra bere klasean guraso euskaldunak dituen, eta ni ikastolan ibilitakoa naz, orduan nire realitatea eta nire alabaren ez daukat ez erikusirik, eta horrek ere, bordinak, renetoiaz, kokoteraino nauka umeak, ez da? Baina egia da ere, historia hau ez dela orain jaio eta gure garaian ere, Euskal Herrian nik epaitzen dut horrela, gauza batzuk txarto egin genituen pertsona asko sentitu ziren baztertuta. Eta maketo ditu zieten edo batzutan euskaldunok ere bagara gregarioak eta batzutan gregarioak izatearena bestea ez onartza eta nire garaikide askok euskerarekiko harreman txarra eta izan dute baztertuak sentitu direlako. Agian orain bigarren aukera edo hirugarren aukera bat daukagu errealitate horri ezberdin ibiltzeko, ezberdin aurre egiteko. Maitasunetik abiatuta, baina jakina maitasun horrek odolarekin eman behar da sufritzen eta pairatzen eta klaro, gazten autokudeak eta mugimendua eta hor, realitate horretan unai gustatuko litzaiake galdetzea. Zuen taldeak homogeneoak dira, heterogeneoak, kanpotik ere ikusten dituzu eta komunitatean zaudetenak lanian bebai hori, binomio hori, ez? Euskalduntze, integratzaile, asimilatzaile, berdintasunean gaude lanean, homogenitatean gaude lanean, hori apurtzuan nola kudeatu, ez da? Bigarren aukera hori aprobetzatu, euskera irribar batekin zabalduko dugu, naiz eta batzutan beste horrela gordinik bebai. Gaur egun daukagu YouTube, daukagu irregaiton, daukagu pilo bat, Halloween. Nire alaba txikia Halloween ospatzen du eta dau loka por Halloween, nik esaten diot hori Euskal Herrian ez dago niz sekula bez. Apurtzu bat, errealitatean hitz hori, ez da? Nola kudeatu, eta benetan euskalduna jarraitzen baldin badugu homogeneinitate horretan edo anistasunean hori zuen errealitatean nola kudeatzen den. Eskerrik asko. Bueno, nik esatea, Leire eta Germelia entzun da gero, nik egin barut ere, hausnarketa bat, nik atzerreta aritza ez dut inoiz erabiltzen, ez nire klaseetan, umeekin, ez da ere nire gazte giroan edo nire herrian, ez? Zergatik, karo, ja bildu ematen dit erabiltzea, asimilatu ditza hori, ja horregatik diot, gaur ematen dudala hemendik hausnarketa izugarri bat, ez? Inkostienteki, ze gauz egiten dituen ni txarto edo ondo ez dut erabili nahi, ez dara, baina bai, atzerritarrekin, ez? Osea, nik ez dut gustoko atzerritaritza. Niretzako, hemen betiraniko pertsona bat, niretzako izan daiteke atzerritar ez dudalako konpartitzen ezer berarekin, ez? Orduan, ez dakit, ni Euskal Herrikoa naiz, baina mundukoa naiz, ez? Eta kulturaniztasuna gustoko dut, gogoko dut eta nahi dut ezagutu. Zenbat eta gehi ezagutu niretzako bereziago izango naiz, jakintzuago eta altxorrak emango ditut, ez? Gero zer gertatzen den, noraino, entzunda eta hausnartuta, noraino egiten ditut gauzak, dano daude apur bat gizarteengan eraginda, ez? Zoritzarrez edo zorionez, zorionez gauza askotarako eta zoritzarrez beste askotarako. Orduan, bai, nire talde guztietan, ezberdintasuna edo nolabait anistasuna da normaltasuna, ez da, zu kanpokoa zena, zu ez, edo ni hemengoa, edo ni zu baino gehiago, ez? Edo nik euskaraz egiten dudalako hobea naiz, edo ez. Gero, atzetik dauden guzti horiek, eramango ditut etxera, gaur, eta horrengo astetan, eta landuko ditut ere nire girotan, ez? Uste dut oso importantea dela, hezkuntzan, eta ez bakarrik hezkuntzan
umeetan, baizik eta gaztetan, eta adultasunean ere. Orduan, gainditu nahi dudala muga hori, bai, atzerritar horrena. Inkostienteki uste dudala baietz, bai, baina konturatzen nahi naiz, gauza asko egiten ditugula nahi gabe, eta oraindik ere, ez dakit gainditu edo ez, baina bintzat bai beste buelta bat emateko balio behar digutenak, ez? Bai, ez dakit nola saldu, benetan, geratu nahi zela apurra. Bai, esan duzuna, begira, horrek zer pentsatu ematen dit, ezta? Carme Junientek duela urte batzuk esaten zuen, hizkuntza txiki bat ikasteak identitatea ematen dizula hizkuntza handi bat ikasteak ez bezala. Ingelesa ikasten baduzu, inork ez zaitu horregatik, ez dakit, ezera aitortzen edo, baina hizkuntza txiki bat ikasten baduzu, taldean dauden horiek, ja, partaide moduan hartzen zaituzte eta horrek ematen dizu nortasuna, ezta? Baina hori izan behar da benetakoa. Eta, klaro, imaginatzen dut, ez dakit Nigeria euskaldun bat, eta guk eskertzen diogula asko gure hizkuntza ikasi duelako. Baina gu gara gu eta bera da bera, eta gu gara gu, eta berak ikasi du gure hizkuntza. Hor, ajuste batzuk egin behar ditugu, nik uste dut gure buruan. Benetan, Carme Junientek esaten zuena gertatzeko, ez da. Eta gero epatu duzuna aurreko fluxu migratorioak, ez? Hona, hemen bizi izan ditugunak, batez ere frankismoaren garaian, zenbat pertsona etorri ziren Espainiatik, eta horrek ze egoera anitzak sortu zituen, ez? Leku batzuetan, Euskaldunen igual iraina pairatu behar izan zituzten, baina beste leku batzuetan bihurtu ziren gehiengoa eta besteak gelditu ziren gutxiengo moduan eta baztertuta, ez? Eta haien artean, hainbat, horretan hainbat egoera desbertu, ez da? Baina, ziurazki, intuizioa daukagu, nola esango nuke, fluxu migratorio horien ondorengoak bertakotu dira, hemen jaio dira, hemen batzuk gara fluxu migratorio horren seme-alabak eta kudeatu dela ez oso modu txarren, esango nukenik. Orduan, bigarren aukera gustatu zait, baina lehenengoan ez genuen erabat, garai horretakoek ere txuten erabat gaizki egin eta horren isla gara hemen gauden asko, ez da? Eta gure seme-alabak eta orduan, badaukagula horretik zer ikasi aurreko esperientzietatik, ez? Baina eta gero aipatu duzun egoera, elitzateke bertatu behar, gero batean, ze auzotan, ze herritan daude proportzioak. Gela bat, non dago autoktonuen seme-alaba bat. Hori ez da hemen gertatzen, eskola horretan eta beste askotan zeo zer gertatzen ari da, eta ez gara gizarte moduan ez ere egiten ari hori bideratzeko, ez? Ni arrasatekoa naiz eta bi gauza gertatzen dira. Bertako izaten ziduten kristianoz hitz egiteko, euskaldunei, eta beste hori maketo, zegoen guda ireki bat. Orduan eredua zegoen oraindik, ja gero desagertu zen, gauzak oso azkar aldatu ziren. Lehenko eskolatu ziren etxetik euskaldunak, erdaldunak ez ziren eskolatu euskeraz, arrasaten behintzat. Lekuan arabera oso diferente izan da gai, Portugaletan ez da hori, evidentemente. Orduan, ni horren alaba naiz, baina ni eskolatu nintzen etxetik erdalduna zirenekin. Eta ni maketo entzuten nuen eta esaten nuen, eta nirekin zeuden nahiak. Nik ez neukan inolako percepzio hori besteak, nire ikaskidea ziren. Ni da oso pozik, nire alaba ziko da oso baten, pentsau barik, entzun barik, horri di ez dakit esango da, moro oso, ez dakit esaten da.
Baina asko dago egiteko. Zatik, ondian irakasle batzuk beltzen dira eta amak esaten dio, ¿por qué lo hablas castellano, mi hijo? ¿Por qué es árabe? Ereduan dago, eta laugarren mailan dago. Osea, eta nik erukiko ditut fantasma, osea, esan gure ez nago libre gozoietaz, baina nik nago izu horrepozik, zatik nik badauzkat nire zerak, baina nire alabak esain beste, nire aitak zeuzkan, en fin, gozoiet, bera txetik erraduna zan, baina euskaldun duen zan da, bera zan, en fin, radikalena. Euskara ez zuenak ikasten, ez zuen onartzen, baina ni hasi nintzen beste leku baten, ez? Eta nire alabari da azten, eta niretzat hori bai izugarri suerta, ez? Etik, auzoan biziko gara, ni txikitan, holan ginen, bandoak geunden, arrasaten. Eta nire esen balabak orain, beste bandoan zeudenekin, ari dira orain, esten, zatik erretako batzuk ere gaztize datorri dira bizitzera. Eta nire seme alabekin eskolatua daude. Eta gu den arrasaten, 80. hamarkadan, elkar joka. Eta hori espada pakea eta gero beste adibide txiri bat, ez naiz hartuko eskola barrukoan iztasuna lantzera, baina WhatsApparena, WhatsApp taldeak. Elkarrera gineatara egiteko, irakasleko orain eskatzen digute WhatsApp taldeak egitea. Batzuk ez ditugu nahi, WhatsApp taldeak, ja, badauzkagu eta, baina irakasleak eskatzen di, zerbait egitek izango da. Sortzen dut WhatsApp talde bat. Batzuk hobeto dabiz, beste batzuk baino. Baina, lehenengoa zera izaten da, bueno, hablamos en castellano porque así nos entendemos todos. Eta beti reakzio hori. No, lasai, cada uno que se exprese en la lengua que quiera, la pregunta, me da igual que escribáis en árabe, italiano se entiende, siempre habrá alguien para traducir. Zati, badaude guraso batzuk ez dakitenak gazteleraz idazten. Idatzea esaten da, nik ez dakit hori posible denerez ez dut egiten. Oraindik ez dut ikusi. Baina badaude gelan, katalanak, italiarrak, eta beti badago lehenengo reflejo bat euskaldunen ere bai, gazteleraz eta ulertuko gara, ez? Ulertuko gara, behar badugu, presentzia hori oso importantea da. Eta euskara erdigunean jartzea da, porque jarri albadut arabea, jarri albadut italiera, euskara jarri aldut. Beti euskeraz, beti gazteleraz. Eta beti kejatzen direna, euskera jartzen baduzu lehenengo eta gero bitartean eriza gazteleraz, beti dira etxetik gaztelania tunak. Edo Europako migratzaileak. Nik gauzatxo bat, gariri. Nik uste dut ere honekin naturaltasunez guk euk ez dugune, hartzen ez dugunera arte, eta malez, beti izango gu arazo hori, ez? Eta naturaltasunez gainditzea, ez? Eta igual, ez dakit, zio nago hemendik kanpo duzuela nik Madrilen, Madrilgo lagunen gana joten ezenean, soy el Basko, oinatiko lagun batekin erderaz egiten dit, eta berak ez dakit, soy el Patatero, izarran patateroak, lautadan bai, eta Lituaniako lagun batekin espainola naiz, ez? Bueno, horren diot, Nikola sentitu nahi dut, ni leku guztietan nahi du sentitu etxean bezala baldin eta banoa lagunekin, ez? Orduan, nik uste ezagututa pertsona hori, berarekin harreman hori sortuta, eta, bueno, esango berriz, maitatuta, beste guztia gaindituko dugu, ez? Ez gara zertan zentratuko aurre iritzitan, ez? Askotan aurre iritziekin, pues hori, baditugu onartuta, ez? Barneratuta, nahi gabe. Baina baditugu, ez? Eta aurre iritzi hori gainditzea zaila da, eta entrenamendu handia suposatzen du horrek. Baina nik uste lor daitekela edo lortu beharko nukela, ez? Bizitza oso dugu horretarako ere, ez? Zergatik dago, dana ikasita ez gara hilko, baina nik uste beharrezko dela, ez? Hori ere, markatu. Bai, beste norbaitek, bai? Oso nagurz, bilan behar dugu azaltzen. Eskertu nahi dizut, benetan, kokatu duzulako gaia atera duzu migrazioaren gaitik eta kokatu duzu klase kontu horrekin, bai? Diretzat oso importantea da, honen atzen dagoen diskurtso politikoare bai gainean jartzea, bai? Oso importantea da, esatea berdin dio zure alapa Txinatik etorri da, baldin eta zure estatus soziala altua bada, zure alaba ez da baztertuta izango, eta esango dute, zehongo txinatara da, euskaraz egiten du, edo nire herriko hijito baztertua bazara. Bai?
oso, uste dut, behin eta berriz jarri behar dugula mahai gainean. Gero, aipatu zuen aurreko belaunaldiak eta nik uste dut, aurreratu dugula asko, normalizatu da. Euskara beharrezkoa da baldin eta funtzionarioz ere baldin baduzu, zerrenda bat montatzeko edo odontologa ez duzu, ez duzu behar. Ez dago legerik hori eskatzen duenik, ez dago posibilitzaile legea berkamera bota zan, hemen dozeinek gelditu du partidu bat eta ez hemen partida egin bat duzu atera zenik epailea naiz eta ez da zer gertatzen. Edo Afrika eta teleberria aurkezten duen herrian bota dira atzera eta exema politika eta ematen du hemen arazoa dela ez dakit nondik etorritako emigrantako. Esan duzu mila bide, ez dakit, esan bat dira izan Europatik etorritakoa, Europatik ona, Danimarkatik oso jende ditzen da, Europatik Errumaniatik etortzen da jendea, eta baztertua dago, Errumanian 8 hizkuntza daude, eta ematen du Errumaniar batzuk daudela. Gero dana jartzen dugu etorri errefusiatuak, orduan oso potentea da bota duzuna, nik uste dut horren inguruko hausnarketa egin behar dela, eta karo, ez dagokio bakarrik, esan duzuen moduan ez dagokio bakarrik, ez eskolari eta hezkuntza komunitatari, ez euskalgintzari, ez euskara teknikariei, zenbaten du horien, gizartearen kontua da, danok landu behar duguna, eta nik benetan eskertzen duzuet, hori gainean jartzen. Bueno, bukatu egin behar dugu, baina zein nahi zu, bai, eta ja, enbeste gizonezko ditzin egun, dezidu. Oso interesgarria izan da ikaslien, justu azkenen ditzela izan da lako, eta potente izan da lako, ez? Baina geratu nazpeniakin, eneko hori entzun da ze utxunera belanaldi hartiek, eta unai entzun den, gaztien zer mugimendu dauen, apur bat komentateko elkarreragin hori eta bizintanean egiten den hori, transmisio hori, ia zelan gauzatzen da benetan. Sensazio bedekot, komentatzen dela askotan gaztien hartzie gatsa dela, baina gaztien ikusten dut etorkizune. Ikasliek ikasiko daki, baina gero ez da eskolatik kanpo eitien ez da gozatzen euskeraz ez da zera ingo orduen, unairi mainotzan komentau, ia hauren hori jebe bada, baina terapia bebadan horre jardunaldi horietan, ia ze ondorio atatzen dozuen, edo ez da eta aragoan gainera, Alas gandizioan, gaztie. Araban gainera horrek puntu itzia eta eztabaidatu dezake horretaz. Bueno, nik esaten duena, esan duzuna, gaztea, euskara hezkuntza, ez? Bagaude bituta, umeekin gertatzen den bezala, ez? Bairudi, erritmo batzuk izan behar ditugula, esarrituta, eta denok ikasi behar dugula beti berdin, ez? Gazteei nik uste kaina pilo ematen diegu, baina beti kanpotik, ez ezagutzatik. Nik uste dut gazte guztiek daukatela bere ritmoa, euskararekin esan bezala, ni hasi nintzen euskararekin 19 urtez. 19 urtez eta uste nuen nintzela munduko euskaldunena, pero hablaba en castellano. Éramos los más vascos, en mi cuadrilla, pero claro, ez? Eta 19 urterekin aldaketa hori, ez? Niretzako 16 urterekin igual pentsazina litzateke orain hemen egotea, ez? Ikasten olako marko teoriko polit batean eta hausnarketarako esan bezala gauza asko eramaten ditugu. Orduan nik uste gaztea modu natural batean eraman behar ditugula. Umeak bezala, ez? Ez dituzte gauzak ikasi behar erritmo honetan eta are gutxiago danek batera, ez? Orduan, horregatik esaten dut oso importante dela empatizatzea. Baina empatizatzea egiten da barrutik, kalean, haiekin egonda. Haiek ezagututa, haiek babestuz, haiek zainduz, eta nik uste hori ere modu naturalean ateratzen dela, ez? Neri atera zait,
baina nik ziur nago ni bezala gazte pilo dagoela Euskal Herriko herri txoko guztietan, zeintzuk izango duten, ez? Gaitasun hori gaztengan iristeko, ez? Iristeko, baina hori, maila berean, ez? Ez modu jerarkiko batean, ez? Oso dituta gaude ere horretara, badirudi hezkuntza, goitik datorrela beti, eta gainera badirudi adinak ematen dizula beste estatus bat, ez? Eta adinak ez dizu beti ematen, ez? Esperientzia eta adinak ez du zertan lotuta joan behar, ez? Eta gero jakita ere gazte bakoitzak emango izula bere aportazioa. Denak ez dira gongo nire goeran, eta denek ez dute emango eguneko eguna momentu honetan nik nahi dudalako. Baina ziur denek dutela zerbait aportatzeko. Eta hori mirestea, hori esatea, eskertzea, behar dugu hori ere, behar dugu eguneko egunean dagoen hori, baina eguneko 10ean eman aldigun hori ere behar dugu. Eta igual bihar eguneko 10 hori bilakatuko da beste zerbaitetan, ez? Baina sentian ez igarritugu gazteak parte hartzaile, mugimendu baten parte hartzaile eta esku hartzaile gainera, ez? Osea, ez ni hemen nago eta nik dut esaten digutena, ez? Inkostienteki hola egiten dugu, askotan, ez? Hezkuntzatik hasita, ez? Eta hor, sormena mugatzen dugu, eta sormenetik sortuko dira gauzak, ez? Horregatik adiez, Garik esan duena antzerkiarena, nik uste dut gazte batzuengan gaude, gu ere erronkatuta gaztei eman behar digula formakuntza egon behar dela egin atzetik, egon behar dela, bueno, iritsiko zaie. Osea, izan behar dena modu naturalean, nik benetan, institutuan etortzen zirenean Euskararekiko dependez etxarla ematera, alba nuen ez nintzen joaten. Osea, ni nintzen desasterutxa, ez naiz eredurik onena, ez? Baina, bueno, behar duenak eskatuko du. 15 eta 12 urterekin. Baina denek ez dute behar izango garai berdinean edo erritmo berdinean, ez? Umek bezala, ez? Bairudi badin batekin, ikasi bat dutela erakurtzen, besteakin gehitzen, ez duenak hori egiten, ja, bueno, sakabo, lokura, ez? Gazteekin berdin. Osea, gutxi behar diogu askatasun, ez? Baina momentu oro maitatzen, ez? Zaintzen modu kutxun batean egiten dutena, ez? Eta egiten duten hori ongietorria eta, eskerrik asko zezuri esker lortuko dugu, ez? Eta gero, modu naturalean iritsiko zaie, parte hartze handiago bat, txip aldaketa, eta gero bakoitzak bere rola mantenduko du, ez? Eta ziur nago, ni orain hemen egon ezen bezala, netzako aukera oso polita izan dela, inoiz ez naiz egonolako zerbait ematen, ziur nago iritsiko zaiela, ez? Eta ni ez naiz izan bat ere teorikoa. Orain aldiz iritsi zait, igual berandu egin, baina, eta orain eskertzen dut, ez? Eta nik uste dut modu naturalean, baina modu naturalean denean ere hurbiltasuna beharrezkoa da, ez? Nik beti sufritu izan dut, gaztetan, nik beti izan naiz nahiko makarrilla. Orduan, kanpotik etortzen zenean norbait zerbait sartzera, nik horrotu nuen. Aldiz, maite ninduen pertsona batek, galdetzen zidanean, nola ikusten duzu, ze ikusten duzun, zer egin dezakegun, hor sentitzen nintzen eroso, ez? Eta nik uste dut hori lortu behar dela, ez da erraza, eta la verdad, baina nik uste dut beharrezkoa dela. Eta barkatu. Bueno. Ez dakit argietu izudan zerbait, eta ez. Gero bazkarian jabetzeko aukera igual bukatzeko abesti batzuk, emango diozu botoiari favorez? Hori, lehenengo, bai. Prestatuan euskan abesti batzuk pixkat debatea eta sortzeko eta hola, eta bueno, honekin bukatuko dugu. Esan dut, oso pozinago dauken Arabarren artean, eneko ere bota digu, ez? Euskal Herrian ikasteko badegula zeipar Euskal Herritik. Azken bertso txapelketa finalean sustraik, behiko gina botazun bertsua ere pixkatortik antzikoan, ez? Ardatzak periferian eta jartzearen ataula. Bueno, horrekin utziko dugu bakoitzak pentsatzeko, bai? Eta, bueno, eskerrak, bai,
Amelia, Leire, Unai, bertan egoteagatik. Oso erresa da, hola lan egin, 10 galdera prestatuta. Bi bakarrik bota, datorren urterako dauzkat batzuk. Orduan nahi baduzue, berriz ditu, gustatu naiz, aia lan egin. Bueno, eskerrik asko, eta hurren arte pentsatzen Ainarak igual azkenitzak laneko ditu da, ez? Eskertzia, zeuri, Jaime, beste orte bat eslasik, oten garen atziki behitzate zeu moderatzailean edo dinamizatzaileanetan, Unai, Leire eta Ameliari mai inguruan ere parte hartzagatik. Zeuek, ez dut batez gurekin goiza pasatzeagatik, gauza pile bat eramaten ditugu buruan, ez da, buelta batzuk egoteko. Oin batzuk bazkaltzera jungo gara, igaz egon sinetenok igazko leku berian dauda. Portaleatik irten eta eskumatara irurok deitzen da taberna. Eta bazkaltzen egiten ez zareten hoi, eskerrik asko eta datorren urteratzen.